Gure egiaren hizkuntza egoera konplexu honek sortzen dituen zenbait kezkari nola erantzun. Azken hilabetetan, azken urteetan maiz entzun dugu, irakurri dugu. Pena dela Ego Euskal Herriko gehienek, 50 urtetik gorakoek, batez ere frantsesik ez dakitela, ez dela gehiago irakasten frantsesa. Hori pixka taldatzen ari da, orain baina. Eta frantsesik ez jakitearen ondorioz, ba, harremanak asko zailtzen direla, edo Ipar Euskal Herrira joateko trabak daudela, edo beldurrak, edo kezkak, eta orduan, ba, no, Euskal Herriko hizkuntzak hiru direlakoan, denek ikasi beharko genituzkela hiru hizkuntzak. Bueno, horrek sortzen du eztabaida. Ez dakit eztabaida asko ez du sortu behar badan, eztabaida asko sort lezake. Egan nahi, gure herriaren normalizazioan zer da aukeratu behar duguna. Denek frantsesa ikastea, ala denek euskara ikastea, eh? Asteko gure helburu politikoetan eta aldarrikapenetan zertan jarri behar dugu horretan. Ikas dezatela denek frantsesa iparraldean eroso ibiltzeko, edo ikas dezatela iparraldeko guztiek euskara, eta egoaldeko guztiek euskara ere bai, ez, alderantziz ere balio du, iparraldeko batek espainola ez badu, Ego Euskal Herriko toki askotan ere ibiliteke egoera berean, antzera galduta, ez? Orduan, pixkat hortik sortu da gaurko solasaldiaren gaia, ez? Orduan, frantsesa ez baldin badaki jendearen gehiengo batek, edo espainola ez baldin badaki zenbait jendek, nola ibili eroso Euskal Herrian, euskararekin, eta bestaldeko erdara jakin gabe. Piskat, gaurko galdera, potoloa, hori da. Eta horretaz hitz egiteko, bueno, denak gonbidatuta zaudete hitz egitera, baina ekarri ditugu baita ere pertsona batzuk, ez bereziki euskal gintzan dabiltzanak. Hemen, euskal gintzan zebiltzan batzuk gonbidatu ditugu, baina ez dituzte, kasualitatez batzuk ezin zuten, eta baina euskal gintzatik aparteko zenbait jende ere ekarri nahi izan ditugu. Izan, informatika arabona egiten jendea, gari, arabona za, kode sintakse enpresakoa da, eta goz asko egiten dituzte euskaraz informatika arloan, eta jakintza hori badute, eta pentsatzen dut, zenbait ideia ere, etor litezkela, edo, bueno, aipa dezaketela. Erakundeen inguruan ere, edo, udalbitzatik, gaindegiatik, txapelak edo txapel bat okazun zuenean, baina, bueno, pixkat, inguru horrektan informazioa daukan Imanol esna hola, hemen behin baino gehiagotan izan adena, pixkat, egiaren kohesioan eta lan egiten duena, hizkuntzatik harago, noski, eta Euskal Gintza ere muan ere, Iker eto gedatu kalguneatik, kontseilutik, bai Euskal Herri ziurtagiritik utorri behar zuen Robert Gutierrezek, baina ezin izan dut, eneko horri inakitzeko Euskal Teknikariak ere ezin izan dut. Hemen badugu Euskal Herri buruz ere asko akina eta jo hitz egingo dut dudarik gabe. Bueno, galdera hori, orduan galdera irekian, lehenik zuei ze bururatzen zaizue, ze hausnarketa egiten duzu egoera horretaz, ez? Erdara diferenteak izateak eragiten duen alako estres lingüistiko, ez betiko estres lingüistikoa peakarekoa izkuntzetan hitz egin behar duen, baizik eta nola joan gona izte doni baino duzunera, nola joan gona izangelura, espeletara, espaldi makit frantsesik, ez? Beldu hori, kezka hori, nola auge egin, eta horrek ze arazo sortzen dugu beldu hori existitzeak. Nola hasi nahi du? Bueno, berbazak, Iker zuritzeko dizutitza, hasteko, galdera, bueno, ez da galdera erresa, ez dakit eta ez nekarren gehiago elkarrizketara hogasmotan eta entzuten ditugu nausen inguruan berba egiteko eta guke, bueno, nik esperientziatik edo apur bat opagunetik eta Euskal Herriaren mugimendutik impresio altatik aztea, berba da, eta duela urte batzuk gehiago egiten zala zueko hemen praktikatzen duzuen hori, hau da, ego eta Ipar Euskal Herriko herrien arteko harremanak lantzean,
eta hori gehiago zegoen, joera gehiago zegoen duela urte batzuk trukeak egiteko, hemen Euskal Herriko-tik eta ba, Ipar Euskal Herriko kultur adierazpideak erakusteko, aruntza joateko bai lurralde arteko trukeak egiteko oso lanerako, edo dena alakorako, eta inpresioa bai azkenen urtetan behar bada hori gutxitu egin dela, geratzen dira horrendik ere olako batzuk, eta iruditzen zait, elkar ezagutza galtzen duen neurrian, gero eta komplikatuagoa dela erreman hori zeratzea. Eta espada euskalgintzatik be, espadu gehi lantzen hori, basaia izango dela, ze norbaitek apurtzekotan egon daitezken inertziak eta hori, euskaltzale jentearen artean izango dela hori, ez da? Orduan, sartu barik beste ez da bai da hortan, frantzesa ikasi behar dugun edo ez, behar bat, baina, bueno, hortan sartu barik, bai, gauzak batera gehiago egiteko egin behar, ez, pixka bat hori da zertu da. Guk azkenengo urte honetan eukitako esperientzia azkenengoa izan da, Euskaraldiaren bueltan sortu dana, eta guretzat aberazgarria izan da, aspaldiko partez lehenengo aldiz Euskal Herri osoan batera antolatutako mugimendu bat egotea, ez? Eta guretzako behintzat nahiko aberazgarria izan da hori, bisualizatzea ere bai, komunidadea, herri osoan dagoela, Euskal Herri osoan dagoela, eta aukera hori, bai, bai, euskaraz aritzeko aukera hori, edozein tokitan dagoela, ez? Abia puntu bat bakarrik izan da urtengoa, bai, edo, bueno, pasan urtean dukaeran egindako hori, eta gu behintzat gogoa eta asmoa badaukagu gero eta zubi gehiago eta lotura gehiago egiteko, ba, gure mugimendu, Euskal Herriko mugimenduak gehien bat hegoaldean dagoena, hori horre da, bai, ipar Euskal Herrian badago euskaltzale taldeak eta baina ez taldeago da ego Euskal Herrian dagoen modukoa, bai, beste modu batekoa, bueno, zubiak eraikitzekoa, elkarra zagutzekoa eta hortik aurrera zehatzekoa. Goratzen duela urte batzuk, adibidez, guk autobuskadak montatzen genituela EHZ-etara joateko, eta joera bat bazegoela, eta ez EHZ-etara ikusle modura joateko, espada antolakuntza lanetan aritzeko, eta gauza horiek hartzen ari dira, eta nik uste dut berreskuratu beharra daukagula, eta horrek lagunduko duela bestelako zubi batzuk zuen, eta horrela. Eta horrate, momentuz bentzat, hori, hori, besterik ez. Amaitik nahi du, segitu jakin edo? Zik, bakarrik esan, ikerrik aipatu duen frantzesa ikastea bat hori. Bueno, nik uste dut, entzun baino, jende asko proposatzen duela, ez da, frantzesa ikasi beharra eta hiru hizkuntza dauzkagula hemen, da, nien nago bat ere dauz horrekin, ez? Hiru hizkuntza badaude, egon, gurea bat da eta beste bi inposatuak dira, hor da. Hiru hizkuntza dauzkagula esaten denean, nik uste dut esaldiak bukatu behar direla, ez da. Esan behar da, bakoitza nondoa den, nondik etorri den, eta nola edatu den, eta nola zabaldu den, zabezela trampa egiten diogu gure buruari, ez? Eta gero, gauza bat asko bezkatzen nagoena da, pixka bat ekimen guztiak eta abiaratzen ditugu voluntarismotik. Eta uste dut berrogei urte geroago, edo berrogei tamar urte geroago, voluntarismoa baino gehiago behar dela zerbait egingo badugu, zer. Nik urte batzuk baditut eta askorik ez dakit, baina eskarmentu pixka baina pilatu dut eta nire sensazioa da urtzen ari garela. Euskal komunitatea urtzen ari dela, desegiten ari dela eta normalizatzen ari dela erdaraz jardutea eremu guztietan, ez da? Igandean bertan, atxasunez izango zineten erengo asko eta, bueno, ba, bertan pixka laguntzen dugu eginenok, pues, gutako batzu ditza da oso kezkatuta ikusi duen antolakuntzako jendea nola aritzen espainolez jota fugo, antolatzen ekimen guztia, euskaldunez josita zegoen egun batean, ez? Eta hori ja normala da, normaltasun osoz gramaten da horrela, eta horrein dik ere, ba, berroi gaupena da, arro berremen ez egotea. Baina netzako harri-harria, bezein mingarria da, horrein dik ez egitzea, Euskal Herriko, Euskarazko zerbitzuen gida desente bat, ez? Eta horrela gaude horrendik, eta inork ez du ezer esaten gaina horren aurrean, ez? Eta horrean uste dut gaudela miseriazko egoera batean, eta ezin dugula ibili horrendik ekimenak eta voluntarismotik abiarazten. Hemen ekimen politikoa behar da,
eta politikoek eta sindikatuek ere, sindikatu abertzaleek ez duten ez tiratzen, ba guk presionatu beharko ditugu tira ezaten, baina ez daukago astirik. Hori da nire presioa. Osea, ez daukago astirik galtzeko esan nahi dute, astia badago baina. Nire presioa hori. Bueno, aipatu duzu, hainbat puntu aipatu dituzu, eta segituko dugu horrekin, gero landuko dugu euskarazko zerbitzuen gidaren gaiaz, uste dut oso gai importante bat interesgarria dela. Politika ere aipatu duzu, ez dakit, eman horberra da zuri utziko izugu hitza orain arte entzundako etatik segitzeko, eta instituzionalki nor zer egin daiteken euskaldunen artean elkarren arteko harremanak eta euskaratik euskaraz bermatzeko. Bai, nik uste dena dela hor behar bada ja, euskaraz harremanak izatea hitz egiten dugunean eta harremanak eraikitzea hitz egiten dugunean kontuan hartu behar dugula gero harreman horien atzean ze kausa dauden. Oda, zerk behartzen dituen bi persona elkarrekin zerbait egitera, ezta? Elkarrezketa bat izan, paganda bat izan edo enpresa ekimen bat izan, ezta? Eta kausa horien atzean elementu asko eta oso desberdinak egon daitezke eta elementu horien arabera gainera sortzen diren harremanak desberdinak izan. Behar bada irakaskuntzatik topo egingo dutenak bi euskaldunak eta euskaltzaleak izango dira eta behar bada ekonomia mundutik topo egingo dutenak ez dira euskaldunak izango, agian euskalduna dira bat alkatetu da eta bestea ez da eta agian batek ba ez dakit ez erabateko bizi modua du eta harreman du hizkuntzarekin eta bestea beste bat. Orduan nik esango nuke nolabait ere Euskal Herri mailako lankidetza harreman sare horri begira oso kontuan hartzekoa dela eragintekotan, edo behintzat eragin agenda batera pasatzekotan, ez? Kontuan hartzekoa dela non dauden harreman horretarako behar, osea, objektiboak eta guztien artean zeintzuk izan daitezke momentu honetan eraginkorrenak, ezta? Eraginkorrenak ze neurri batean ba urtetan eta behar bada halako Frankoren garaiko klandestinitate garaita ba folkloreak bazteukan osagai bat biltzen zitunak, ezta? Ba euskal espiritu, euskal izaera baten gordetzeak eta bar biltzen zitun, gero hori hizkuntzaren parametro euskara batua eta ez euskararen hizkuntzaren parametro linguistikoetara etorri zen, segidan irakaskuntzara, baina hortik garatako ez da joan. Ezta? Euskal komunitatearen mugen barruko edukiak izan dira oso lotuak izan dira ba momentuko ba gure tensio nagusiei ba esan bezala hasieran folklorea da inoiz ez baduzue siniste erlijioa eta ba katolikotasuna baina gero bereziki ba halako bezala eta orduan uste dut falta dugula elementu hori esaten dudanean falta dugula euskaldunak elkarrekin lanean jartzera eramaten dituen faktore elementuen agenda falta dugula esatean, esan nahi dut, eraberean, erantzunen bilagoa zenean, ez dakigula zer arraio bilatu behar dira. Esate baterako. Legez, posible da, Eusko Jaurlaritzak, euskaraz ikasi nahi duen Nafarroako edo Ipar Euskal Herriko herritar bati, EHU ikasteagatik edo Autonomia Erkidegoan ikasteagatik, garraio lagun, diru laguntza ematea, emango, segurako gazte bati emango lioken moduan. Bestea beste Europaren aurrean eta bar da bar, ba Jaurlaritzak badituelako euskararekiko zaintza ardura batzuk. Baina gai hori ez du inork planteatzen. Esate baterako, ba akademikotasuna bada elementu interesante bat, Ipar Euskal Herriko gazteek izan dezaketelako etxetik oso urrun joan gabe, hegoaldera pasata, espezialitate batzuk ikastekoa, ba Parisera joan gabe edo Lyonera edo, ez? Esate baterako, osea, objektiboki euskaldunak elkarrekin edo euskaldun batek bere beste lurralde bateko zerbitzu bat, aukera bat baliatzeko beharra noiz duen aztertu gabe daukagunez, gero askotan ere ez dugu jakiten kolpeak non jo, ezta? Eta hori diruz lagun daitekeela diot lehendakaritza saileko jurista batek esan da, ez dut asmatu galdetu egin nion, esan zian bai hori egin daiteke gauza da, beste gauza bada adostasun politikoa
biltzen den, momentu horretan norekin ari zaren paktatzen, zer arraio ari zaren paktatzen, ba, ari zaren paktatzen kontzertu ekonomikoa, edo hau, edo hori, edo beste, ba, gero ingurumari guztia dago, ezta. Orduan, nik orain, hasiera honetan, zerbait azpimarratuko banu, nik esango nuke, euskal eta euskararen erabilera, eta euskararen erabilerarekin batera, euskal lurraldetako herritarren arteko, ez? Lankidetza, bizikidetza, espazio komun hori eraikitzeko orduan, eragin nahi badugu, jakin behar dugula lehenik non dauden espazio emankorrena. Eta behar bada, Jon Jones esaten zuen ez da, egia da, identitateari lotutako elementuetan bizi dugula zapalkuntzarik handiena, ukazioa dena, negazionismoa, ez da? Eta behar bada horrek egiten digula zera, odolik egin. Ezta? Aztertu beharko genuke, gero inondik astekotan hor dagoen aukerarik handiena, eta nik uste dut baietz, bereziki, baina ez ukaziorik handiena delako, ukaziorik mingarriena delako, bezik, eta masa kritiko handiena hor dagoelako, ezta? Irakaskuntza, akademia, kulturgintza, eta euskaltzaretasuna, oroa, uste dut masa kritiko hor dagoela. Baina egia da, gaur-gaurkoz, egon daitezkela beste elementu batzuk atraktibitate handiagokoak. Eta horietako bat, hainbat ezagun, izan daiteke ekonomiaren mundua. Beste bat izan daiteke, ba, nahi bat egon zue, ez dakit ez, ikusentzunekoak, espektakuloa, kultura. Beste izan daiteke kirola, ez da? Beti ere, ikusten zuen, nabilela oso espazio ez dago honetan, ez nabil, biozientzia eta, ez nahez, biozientzia iguruz ari. Hor txertzuko dut. Bueno, goza, asko ari dira ateratzen, aipatu duzu, bueno, ekonomia, atzo aritzen diren ekonomia, zoran, ekonomia dena segiteke, bera, atzo nahiko itzuri eman genion gai honi, kultura, bai hor bada, ez da, aipatu kirola, eta, bueno, gari hitza usteko, bueno, aipatu da zerbitzen gida, existitzen, sortu zen zerbait, baina ez du funtzionatzen, baduzu izenekoa, aplikazio bat, mobilen dagoena, nik deskargatu nuen, enekien bazenik, hau antolatzen hasi ginenean, jakin nuen existitzen zela, beraz, bueno, behar nahi du ez dela ezagutarazi, ez dela ezagutuko genuke. Ideia, interesgarria dirudi, behar nahi dut, bueno, bazoazte da Doni Baina Loizunera, eta orduritasunen non sartuko naiz euskaraz mintzatu alizateko, ez? Eta, bueno, bueno, orain sakelean ditugu hainbeste tresna, bidaiatzen dugunerako, ez? TripAdvisor eta olakoak, edo Booking eta olakoak, bueno, horiek ematen dute zerbitzu bat. Eta euskarazko zerbitzuen bidea ipatu dut Jon Jok, Gari, behar zuretzat galdera, baina nahi baduzu gauz, ideia gehiago bota, edo beste entzun dituzun beste gauze erantzun edo libreen eduzun nahi jateko, baina abia puntu gisa, galdera hori jartzen dizut abia puntu gisa, edo bukaera puntu gisa, baina bai, ze aukera eskaintzen du informatikak lotura batzuk egesteko. Bueno, nire, beste entzuten da, pixkat burua etortzen zitzen da, ezagutzak egiten dela, errazteak gero harrematzea hori. Oda, zuko nahi ditu neuzu, ezagutzen hau zuelako. Nik azken aldian ezagutu dut Baionan taberna bat, Paneko kalian, Javier Euskalduna dana, eta nik orain ezagutu dut eta urrengoan erakitara jungo nahi zela. Bilbon berdinen eta uzait, Euskaltzen dialgoko tabernan, esan dut, aiba, hemen badago emakumeen maja bat, Euskara zaituna. Nik urrengoan, Bilbonan nuan ean, Plaza Berrira, zigunez, han hartuko dut, traba bat, esan dut. Hartzen ditugun harreman guztiak eta kolaborazio puntu guztiak, guk ere, pentsatzen dut, beste ari edatzen dut, enpresa bezala, gure lana, askotan, iparraldeekin ditugun lana, dira ezagutza batetik eta ezagutza dituzte, eta hortik garatu da beste harreman bat, ez? Eta nik uste dut hori dela gakoa, ze behin jakinda, badaukagula, alako zerbitzua Donostian ero bilbora meten duena, Euskalduna, ba, eta guretzat, balioa baldin baduka horrek, agarean gertu dut dugu gara. Modu berean, kolaboratzeko beste enpresa baten bilari bagara, edo ez dugu egizein proiektu durako laguntzaile bilari bagara, ba, jakinda hori, ara joko dugu, ez da, nire hor, hor dago lagako hori, salto hori, ez ezagutzetik ezagutzera.
ingurune ez ezagun batean, ba, Gasteiz batean, ba, badirudi Gasteizen sartzen zara, ez da euskaldunik, eta kontxo. Bat, norbetek pistak bat, hiru lau pistak bat emadizkizu, Gasteizen euskaraz bizi zaitezke. Orduan, hori da nire ustez, gako hori pasatu beharrekoa. Eta ezagutza hori nola ematen den, baskotan da lagun baten bidez, lagunak ematen zaitulako, beste batzutan izango da txilipaz eta beste batzutan ba, ikusi behar dugu nola bultzatu ezagutza hori. Ez? Ekintzeko da nok, sare hori antolatuta, ez? Euskaldunen sare hori. Eta, ez dakit, hor, aplikazioa daude, badaude datu basiak, gero gitzen gogur eta zara ze izan egin, baina badaude ere sistema oso simpliak, betiko lokaletako pegatina horiek, hemen euskaraz egiten da, edo ez dakit beste aukera asko gonde daitezke ezagutza hori errazteko, ez? Nire ustez hori da gakoa, aldatzen duena eta sare bat sortzen duena, ez? Hemen euskaraz hitz egiten da pegatinei buruz anekdota bat, nahi nuen ekarri ona, joan den egunean, Hendaian okindegi baten ondoan pasara ginen, eta pegatina bat duzik, koloretan, oso kolore politak denak, zahar, etxura behar, euskaraz, holako zerbait zen. Ez zen bai euskara bizi urtak ginen ohiko pegatina, beste bat, hau ira, hemen euskaldun dut, esatu ginen. Eta, zerbitzatzen ari zenak euskara pixkat bazekien, gure augean zegoenak euskara pixkat bazekien, biek zekiten euskara pixkat, eta bien artean moldatzen ziren, zenbakiak dago, no? Egunon, nire txanta dut bezan, egunon, espainio ez erantzuna. Nire euskara segi, espainio ez erantzuna. Euskara segi, espainio ez erantzuna. Bukara nekan nion, bakartu ezak eta espainiolik lezuka zen, baina ez dakar nion, eta nintzen da mutu zakar hitz egitea, ze pegatina nahi zartzen baldin baduzu, eta nabatek euskara hitz egiten baldin badizu, euskara ez erantzun behar duzu, ez, orduan batzutan, ideia interesgera, elkar ezagutza hori, azkenean gaur egungo tresnek emaiten dute aukera gauza asko partekatzeko elkar ezagutzen ez duen pertsonen artean. Nik orain jartzen badut aplikazio bat denek daukagun horretan, bueno, hemen bai, jartzen pegatina, baina gero ez dizute euskaraz egiten. Ja, hori zabaltzen da, ez? Gaur egun baditu balako tresnak. Eta, bueno, nola partekatu ditzakegu elkar ezagutza horiek izan gabe nik zuri edo zuk niri kontatua, ez? Beste galdera bat. Hortik tiraka, ez? Ja, nola ze urras gehiago egin dezakegu jeta? Dena, esperientzia hori agian esan optimoena. Esperazunan guztiz euskaldun bat bertan eta ez zen horakitu. Baina bai erakusten du jarrera bat, dendakoan aldetik. Erakusten du irekitasun bat. Gero agian ez dira gai edo gutxienez komertzialki. Komertzialki interesatzen zain gauza da. Interesatzen zain euskara nalde gau dezate. Eta hori hau pauso bada, nire ustez. Hori da, zer aldaketa. Nik gaur egun, bueno, Eibartin ator eta Eibarren, dende euskaldunetako akorten gisa da. Akorten gisa, momentuan erabaki zuelako, Gipuzkoara, baina zuena, kiek emoen dutxo mazko oso. Eta kontratuz dituzten euskaldunak. Eta beraien artean da, amintea ez da euskalduna, baina saiatzen zara zerbait esaten, eta zeigan erantzuti dizue, aurrekoan usto Zumaia bat, ero zaruzta errazala, atendio ninduena. Oda. Komertzialki bada ere, ba, interesatzen zai euskara kontzatzea beraien. Hortaz kulturatu dira, nola. Eta den da hortan egin, esperientzia horrein ezan horiek, baina nire ustez bide garantzitsua da. Aipatu oso den baduzu den zera, nik esagutzen dut eta kontzeioan ibili gara bebai eta horrekin eta hori. Eta bueno, pentsatzen dut torkizunean bidea egin dezakeen kontu bat dela. Nik baina tresnak uste dut gaur egun, eta hori galik asko zobetu zango dut, egin garri ala dana, oza, bolako tresnak sortzea ez da komplezua. Bai? Konplexua dena da beharra dagoen atzean eta erabiltzen den edo ez den erabiltzen. Eta nik uste dut lehenengo askotan teknologiatik hasten garela eta uste dut beharretik hasi bat galdua. Badago masa kritiko bat behar hori daukana erabiliko duena bai erosle modura, bai saltzaile modura, bai, eta nola bai delikatuko duena eta mugimendu bat sortuko duena
beharrik ezean tresnak utzi gidatzen dira eta hil egiten dira, ez? Eta, bueno, ez dakit, nik uste, baduzurekin adiez, lehenengo fase batean pasau dana, nik uste dut hori dela, ez? Osa, tresna bat egiten da, baina ez dauka, ez dago komunidade bat eusten diona hasiera batean eta erabiltzen dira, ez? Eta, bueno, lehenengo zagutak hasi behar da, eta gauza guzti, bai. Ados, baina, komunidade hor, komunidade hori ondo antolatuta egotea, erabiltzeko behar bat sortzea eta egotea, importantea da, eta nik uste dut hor guk bat gaur lagen, euskal gintzatik bat gaur bat, bai, hori egiteko da. Ze, euskal gintzako nukleoa espada horren beharra sentitzen duena, euskal herrian kutsik behar izan dute hori. Bai, eta, bueno, uste dut hori, beharrak eta tresnak. Bai, dena hor ez dakite, horretik, hain zuzen, tresna sortu da, ba, ez baldin bada ezagutu arazi, ematen du, jendeak ez dura beharrik sentitzen. Eta, ni deskargatut eta ez dit funtzionatzen telefona, txuria gelditzen da pantaila. Orduan hor, niri horrek hausnartzeko bidea ematen dit, ez dakit zuei. Guk orain urte batzuk, urte lau urte, azterlan bat egin genuen, gaindegiak egin ditugun beste 11 azterlanen artean bat gehiago, gure eginkizunen artean badagolako Euskal Herria argazki egitearekin batera, arlo sozioekonomikoan sareak eraikitzea eta harremanak eraikitzea. Eta bueno, gure arazoa beti diru izaten da, biztan denez, ba, ikerketa bat egin behar baldin bada, eta azte bat demora eskaini behar zaio, ba, diru izaten da, ezta. Eta, bueno, kasu hartan, ba, lortu genuen alako ba, karambola baten bitartez, ba, gure azen proiektu bat, beste batzuk aurkeztu zuten, eta hiek lortu zuten, eta beraz haien da proiektua, ba, egin genuen. Eta proiektuaren eginkizun nagusia zen, aztertzea, hegoalde iparralde, lankidetza iraunkorra zuten organizazioek, zergatik zuten, ze arazo bizi izan zituzten, eta etorkizunari begira, etorkizunari zer eskatzen zioten. Eta haiek zer jartzeko prest zeuden, ezta? Eta sartu benitu, bueno, euskal gintza, irakaskuntzako, kultur gintzakoak, ekonomia mundukoak, ikerketa eremu akademikokoak, edo inteligentzia deitzen den hori, ezta? Ba, zerak laborategiak, eta mordo, iruro, eta gehiago, bueltan. Eta, bueno, galdetegiak, harik eta desberdinekin, nabar. Eta, hau aipatzen badut, honetan da, hain zuzen ere, ohartu ginelako, beste gauza batzun artean, biztan denez, ba, euskal gintza, irakaskuntza, eta hori zirela, proaktiboenak, baina, gau, euskal gintza zeinen zabala den ikusita, gutxi ziren ere, putzu horretan asalto egindakoa. Gogoratzen dut, adibidez, gure agendurarako, Goierriko eskola, bazteukala ja, lanbide heziketako modulo bat, urtea, ja, ematen, eraikia, Azparneko lanbide heziketako eskolarekin, eta bar. Orduan, gure galderetako bat zen, ba, zergatik egin duzue hau, eta bi ondorio atera zitzaizkigun, eta horregatik aipatzen dut. Bata, egiten zuten guztiek, bere elkartearen misioan, lankidetza sustatzea helburu zuten. Beraz, ez dira, asko, ja. Zen bat organizazio, berdin zen txirrendulari taldea, edo ikazkinen elkartea dauka bere misioan, ba, beste Euskal Herrialdetako bere kideekin harremanak eraikitzea, ez da, ba, nire txistulariak, abesbatzak, eta askoz gehiago ez direla. Baina, lehenengo hori, beraz, bazegoen motivazio organiko bat, ez da, eramaten zituena, hori eraikitzera. Eta gero, bigarrena, bueno, eta nola eraiki duzu harreman hori? Eta hor bi ezaugarria agertzen ziren. Horietako bat zen, euskarak erabateko pisua izan zuela, hau berdin da lanbide heziketaz ari garen, ekonomiaz ari garen, zertaz ari garen, ez, euskara izatea. Baina bigarrena, zer, zera, ba, askok eta askok elkarra ezagutu zutela, landetako kanpin batean, asteburu batean, umea jolasen zabiltzen bitartean, elkarren ondoan jarri, eta bat euskaraz umearekin, eta beste ere bai, eta oi, ba, ni hola eta hola, ba, ni ere lanbide heziketa nabil, ego, berdin zaito, ni hontan nabil, eta da, da, ni ere bai, eta hortik sortu zirela. Esan nahi dudan horrekin da, nola bai ere, gaurkoz behintzat, harreman nahia eta subjektibidadera nio, personaren banakotasunera jeizte garenean, harreman nahia egon daitekela, non baite galako zera esaldi batean idatzita, baina eguneroko praktikan, beste erabateko kimikak behar direla, harreman hori eraikitzeko, ezta? Eta horregatik pixka bat, hasieran egiten nuen, gogoeta hori ere egiten nuen. Hau da, egon daiteke
zera bat, egon daiteke gida bat, egon daiteke teknologia bat, baina ikerrek esan da bat ere guztiz bat dator, ezta? Aurretik, nolabait ere esnatu egin behar da gose hori, eta harritzen, harrituko bagaitu ere, gosea ez dator ideologiatik, gosea ez dator ideologikoki erabaki dugulako gure herri Euskal Herria dela ni joango naiz eta eraikiko dut harreman bat maiteminduko naiz beste lurralde bateko persona batekin, ez? Osea, sortzen da harremana, nolabait ere gutxien espero den edo nahi baldin baduzue pragmatikoak diren ariketetan. Izan daitezkela familia harremanak, izan daitezkela laneko kontuak, izan daitezkela aisialdikoak. Orduan, uste dut zerbitzuak euskaraz eskatzearen ondoan ezinbestekoa dela, nolabait ere, ezta, gose hori esnatzea sujeto guztiengan, izan daiteke erabiltzaile arrunga, baina izan daiteke ere enpresa bat hornitzaile bila da bilena, esate baterako itxasuko alki, bueno, ezaguna da pixkat ipar euskararean daula, eta, bueno, ba, zera, zurgintzako, bueno, luxuzko altzariak eta aulkiak eta egiten ibiltzen dira, egoaldean ibili dira zenbait prozesu, zurra egin barreko zenbait prozesurako zera bila, hornitzaile bila, ez dakita aurkitu duten, baina uste zailtasunak izan dituztela. Arrazoi desberdinen atik, adagaile behar zuten prozesu bat, ez zuten iparaldean aurkitzen, baina egoaldean ere ez dut aurkitu, den ondiarekin, ez, alderatzen badugu para euskalarekin, bai? Eta euskaldunak ziren, eta euskaldunen gana jo dute, bueno, bitzanik ezagutu dudan kasuan, euskaldunen gana jo dute. Zagutu dut, guztio pragmatikoetan, bat izan dut, lanekin esintzen naiz, turismoa izan daitekela, zerbitzu bida batean, harik eta turismoa. Bale, hori urertzen dut, baina ez dut konpartzen, zan edo, uste dut, egoera pragmatikoak gero eta gutxeago dira, tamalez. Iritze zait, hortik gero eta aukera gutxeago etorik guztizkigula, eta sortu beharko ditugula, ez zinbestea. Eta da, sortu? Lehen aipatu dituzu, eta ados gau, kirolarroa, eskuntzan erroa, aukerak badaude, oza, non erein badago. Ez dagoena da borondate politikoa eta zetik, eta hori gabe, iritzei gaurko gaur egun egoeran ezinezkoa dela aurrera egitea. Gehien-gehienok eroso bizi gara erderaz euskaraz baino dagoeneko. Eta euskara erabiltzen tematzen garenok motivazio bat daukago batzera. Eta seguramente alkiko horiek motivazio hori zaukaten ona euskaldunen bila etorri ziren. Nik uste pixkate bakoitzan eskarmentuak ere, ba, jo, ni herri euskaldun baten hasi nintzen, gaur egun erdaldunaren herri baten hasi nintzen. Bakiokoan ez di, txikitan bakio euskalduna zen, da gaur egun erdalduna da. Eta ueman sartu berri da, Baina azkenean ari gara, horako fikzioa eta antolatzen, batetik eta bestetik, eta ustutzen nahi zaigu mamia, nola bit esateko. Eta nik, nena, kirola ipatu duzu, nik gogoratzen dut, badi urteak, Jaurlaritzan teknikari nemirela, proposamena egin nien HPS-koei futbol kampusak, kirol kampusako gara, baina hasteko, futbol kampusak antolatzeko herrialde ezberdinetan, eta iparraldean alegin egiteko, euskarazko futbol kampusak, ez? Eta iruditzen dago, errez bat eta erakargarri bat, eta gainera guraso errez bihotzen ditugu umeak euskarazko ariketetara, eta bueno, hain zuten horako, saik gara eta gute eskunde aurrean, eta gero jadazko guntzien. Eta nik uste gauden egoeran, gauden egoera larria dara dutzeik, ez dagoela beharrik, gero eta beharri zara gero eta txikiago dela, eta sortu behar ditugu esparruak, baina eraiki behar ditugu, ez dago beharri zen nik. Igandeko adibidea eman dut, oso mingarria dutzei delako, ez? Nik gurasoak, altxasukoak batzuk lagun ditut, eta saiatzen gara ba, laguntzen da, beraikin asko harremanetan, eta nik ez diet esan, egoera oso gogorra galako, ez? Baina altxasuko gurasoek espainiolez funtzionatzen dute. Komunikazio guztiak espainiolez abatzen dituzte, espainiolez eta bakarrik espainiolez. Konzentrazioetan euskaraz egiten hasi ziren, batzuei esan ginerako izude. Euskaraz ere ez duzu egin behar, ez? Eta normaltasun oso zer ematen dauri aurrera. Manifen bertan kogartzen naiz gure ezaguna dienak eta gure lagunak dienak, oie, por favor, etxaros maz paia,
han, eguneko lagu eta mar euskalduna ginen. Zaut, gaude olako egoera kafkiano batean. Gainera, jakinda, motibatzen izan den, zergeti dauden kartzelan, nork sartu dituen kartzelan zauzko. Eta hala ere, ez gara kapaz, esan edo, ez dut ikustenik, aukeranik, behar izan hori epatzen duten, behar hori, ez da ginen hondi pizteko. Ez dago, ez dago. Gainera, iruditzen zait, pues, lehen nahi batu da, da Euskal Herriko iruizkuntzena, eta nahi igori iruditzen zait ja Euskal Herriko. Asumitzen badu Euskal Herriak hiru hizkuntza duela berezkoak, gureak, politikari batek baino gehiago abertzalek, ez espainolek. Esan duten bezala, pues, orduan Euskal Herriak ez dugu ezertarako behar. Zer lan abestuik ez dugu baten, ez dugu askorako balioa. Orduan, nik uste dut, Euskal Gintzak, gero beste gauzatek, pixka eta harritzen hau, eta gueneko, Euskal Gintzak ez dauka indarrik, ezer iraloa arazteko, hemen. Berez ez dauka indarrik. Gainera, nik uste dut, inoiz baino, sekulako momenturik batxuen egon dagoela iritzen. Oso erakunden menpe, diskurso kritiko hori gabe, gero, aurrera gero, nire duzuek, komentatuko dugu, Euskaraldien inguruan da zer gertatu den jaurlaritzan, ez? Euskaraldien nik uste dut momentu honetan nahi beharko lukela pixka bat hausnartu, hartu demora eta hausnartu ikusi nora guazen, eta lobi bezala funtzionatzen hasi behar duela eta presidium behar duela alderdi eta sindikatu abertzali. Ze, aktibatuko bagenitu pixka da zikera, pues beste goera baten nengo inatik, ez? Baina Euskaraldien aritu garenok eta bakigu, eragin almena zen da. Euskara elkarteen eragin almena zen den herrietan. Ez da gitz, ni sakanan bizi nahi zuen. Eta sakanan teorian alde dazkago faktore asko, euskara gaurra egin dezan da, eta ezko aurrera. Ez da horrelako pulso politikorik. Eta euskal gintzak oso eragin indar txikia dutelako, apenas ez daukalako eragin indarrik. Eta uste dut, hori, jarraitzen dugula, oindela berroi urteko refleksioak egiten eta ia handi sortzen dan, da beharra eta gozea, hemen gozea ez da sortuko, berez. Eta gero eta gutxiago sortuko da, berez, gozea. Beharra gero eta txikiago da. Hemen, ez da, da eskarmentuak esan dago zerbait, ez da jakituria edo ez da gizarrez. Iruitzen zait, hemen ekimenak, ekimen politikoa, berez. Ez da ditugu sustatzen, ez da gora zer egin. Hemen borondate, irmotik etorriko da, honi buelta emateko aukera beste bazta etorriko. Eta badugu, funtzionatuko du, baldin eta atzean impulso politikoa badago, eta komunitate hori aurretiaz prestatzen bada, eta adosten bada ekimena zer. Hori baino tresna beharrezkoa gorik, eta bitu zelako, orain arte zelako porrota izan da, ez? Eta ezin dugu horrela jarraitu, hori ezin bestekoa dugu, nik iparraldea dagoazen bakoitzean aritzen naiz non sartu egitezken euskaz arreta egomango diguten nora joan egitezken eta oso zaila biltzea, gogoratzen dut azkenengo Dona Paleora joan ginen eta kulturitzea joan ginen galdetzera zuzenean nahi zuen, hemen non emango diguten euskazko arreta zein non etzeko jarreta, baina jaurlaritzarekin ez du egiten, inork ez du egiten. Eta da benetan egoera harri-garri bat, osea, nik uste dut arazo handi bat daukagula, eta da, fikziozko kontakizun bat eraiki da, erakundetatik, baina gero, pixkanaga, bai ezker abertzaleak, bai euskal gintzak bere egin du kontakizuna, bagoaz aurrera, adibidez, orain Arabako miraria zaitz egiten da, eta hori fikzioa da, nik Gasteiz egiten lan, pixka bat ezagutzen dugu Gasteiztarrak ditut lagun, Gasteiztar euskaltzaleak, esaten didatenak egoera dela, bueno, kritikoa, bai, sufritzen dutela, beraien seme alaben eta joerak ikusita, ez da horako aukerari. Eta gero entzuten duzu, bat eta beste esan duzu, eskara ban ez da gizel, eskai guen euskalki bat sortuko da, ez da egia, ez da egia. Erdalki bat akaso sortuko da, euskalki ez da sortuko, era bat. Eta, digo zuta, hautsi behar ditugula, zenbait kontak izun gozo, eta errealitateari begiratu aurrez aurre, eta gauden lekutu abiatu, baina ez da normala berroi urte geroago, edo berroi urte geroago, gabiltzanaz hitz egiten ibiltzea. Osa,
gida batez izatea, osea, oinarrizko tresnak ere ez izatea, eskura, ez da normala. Eta inork ez dio hori garrantzirik ematen, antza. Edo gian egik. Zene gure guztu eta arazoa, fragmentazio dala. Horro izian errepasatzen, eta baduzu, gaindiak ere bakit daugala datu bat zebat ez dakit zehazki negoziora, baina bai informazio, euskara egin dutok informazioa, tokiko sarian herri bakoitza dauka bere herriko gida komertziala, beharra da ez daukate zehaztuta euskaldun da dienalez, baina oso erraza izango litzake zehaztia hori. Guk adibidez garatu honen hori dolorte batzuk zurean aplikazioa, horre ez dago zeintzu dian euskarazko negozioa, baina da, ez dakik gurako, ez dago gurako datu hori. Horret datu horrek lortzien diru asko bali gurako. Udal guzti edukate gira, zerbitzu gira bat. Garapen agentziek, zein ipekin jago zein gutxio dauka, beraien eskualdeko zerbitzuen gira bat, enpresen gira bat. Jaurlaritza dauka turismokoa. Arartekoak ere baditu mapa batzuk, edo mapa hartan ere azaltzen ditu zein beren kasuan beste motatuko informazio baina gide bat dukate. Eta udalbiltzak ere, segurente, izango beste horako proiektu bat, hau da. Problema zein da, ez daukagula ekimen bat, ala ekimen gehiagi ditugula. Ez daukagula borondatek. Nik uste, bi arazoa dela, uste maia zua, lagur esango, eta igual bat ondata zerretu da, baina ditzai. Konsilioan entzat, bai euskari hilean bizikoa dela, konsilioak eusteko, bere martxari eusteko, pagatu behar da. Zaten nik gogoratzen dut, nire bikoteak klinika txiki bat daukal baita ari da, eta etorritzen ezkion bai euskarikoak, eta zantzik gogoratzen dut, nik pagatu behar dut euskara zigiteatik, euskara dut izateik pagatu behar dut. Eta hori da, askoren erantzuna, ez da? Disparate bada, saria jasorako lukete. Ez, baina ez pagatu inmerdutea. Eta beste aldean dago Jaurlaritza. Jaurlaritza, eta beste erakunde batzuk, borondateri bat ere ez daukatenak. Ez daukate borondaterik. Ez daukate borondaterik. Eta nahi duen horrean defendatuko dut hori, eta miren dobar arona bat horre, defendatuko dut bera horrean. Bi arazoi dauzkago kasu honetan. Ez da tresna falta, ez da aukera falta, ez da teknologia falta, bi arazoi dauzko. Tresna faltarena, tresna gehiagizkoarena, aipatzean batzukin hasi ginenean hitz egiten alako zerbait. Bai, frantsesez, abia puntua, berak esan ez. Aste buru pasa joateko lapur dira, frantsesez bat dituzu, ez zera usartzen, ono? Eta tresak, Baionan gelumia hitzek badauka bere gira, euskarazko zerbitzuen gira, beste egia askotan badago, beste batzuk aipatuta, kontua ez ditugula ezagutzen. Tresna asko daude, tresna horiek ez ditugula ezagutzen, baina beste tresna batzu, mundu guztien da bintzen, Wikipedia adibidez, eta Wikipedia euskaraz ongi funtzionatzen duen tresna bada, denek ezagutzen dugu, eta elikatu dezakegu, eta elikatzen dugu. Ben, zerbitzu gira bat, erreferentea dena euskaldun guztientzat, Twitter litzateken bezala edo ez dago, badaude zerbitzu gira txiki asko, behar baztirenak ez dago nolein, ez dira ezagunak, okuruan existitzen ez badira bezala da. Ez badira ezagutarazten ez dira existitzen. Eta gondan lan bat, ikaragarriko lan bat egiten dena, eta gastu bat, emaitza oso ugietarako, ez dago perra da, efikazitatea zasirako ginekete hitz egiten. Galdera bat airean botatzen duen, behar zuek ez zuen ekukotasuna erabiltzaile gisa, turista gisa, barne turismoko erabiltzaile gisa nola bizi duzuen hori, ez? Euskararen bidez joatea, edo traba hori, edo zizagintzu dagoen, edo galdera hori, ez? Tresnak asko daude, baina ezagutzen ditugun ez baldin badago, ez dute garen ari energiak alferrik xautzen edo efikazitate falta bat ez dute dagoen, ez? Pixkator bi konsiderazio, fragmentazioaren ikusten dut dagoela fragmentazio oso ondila eta bi puntu ikuste ditut importanteak
Eta bata da baita ere motivazioa horiek erabiltzeko bata da hori. Ba. Ez fragmentazio hori edo austea, orduan bitarteko bateratuak, teknologiak, baita ere, aplikazioak, sortzea, baita ere, referentzia, norbaitek badakiena, lehenengo existitu egiten dana, eta horra joan daitekeela. Gero beste gauza bat ikusten dut, zalta dela, balioztatzea, horrek balioa daukala jendeari sinestaraztea, bestela, jendeak irutzen mani mazai ez daukala bali horik ez duela beriko. Orduan, gogoan du, duela gutxi izan zela Eusko Jaurlaritzaren kanpaina bat, eta ez dakit bera izan behar duen, edo beste elkarte Euskal Herriko zabal, Euskal Herri osorako elkarte zabal bat izan behar duen, edo baina hitzuena egolako ausartu egin ziren, ba, borondatea edo bultzatzea jendea, ba, kafetegitara edo dendetara juten denain, ba, eskatzeko gauzak lehenengo hitza euskaraz egiteko. Eta orduan nahi egin nahi izan zuten olako iragarki ausart bat, nolabait ere zama jartzen dan bestearen, erradunaren, bizkarrean jartzen dan eta ez zurean. Alegia, berak daukala gabezia eta ez duk, orduan, baina ez duk bultzatu itxe ez duela, baina nolabait ere, ba, bazan baita ere, erdaldunei ere zirikatzeko edo esateko zuri falta zaizu eta zuk ere baduzu zer esana gauza hauetan, ez? Orduan, lehenengo nik uste dut hori biztarazi egin beharko litzatekeela, ba, erdaldunak eduki beharko lukeela edo balioztatu, alegia, balio bat eman horri. Berak protokolo minimo bat euskaraz edukitzea eta lehenengo hor bi gauza daude, ezagutza eta jarrera. Jarrera ezagutza ez du asko behar, porque azken batean horako denditako transakzioetarako ez da ezer behar. Hori da, laguntz. Eta behin gainera, kode horretan, euskarazko kode horretan sartuta erdalduna, ba, igual ikusiko du, ba, moldatzen dela gauzatxo batzuk egiteko, eta igual animatuko da gauza gehiago egitera. Ba, lehenengo balioztatu edo eman beharko litzateke, ba, euskaraz jakite hori transakzio minimo horretarako. Ja, eske, ez da ega eskatzea, o ez da beste transakzio minimo horiek egiteak berez balioa daukal. Orduan hori biztaraztea. Hala ere, esan behar dut, Eusko Jaurlaritzako kanpaina hori oso motza eta bere alak emuz dutela. Jarri zuten pixka bat, baina nik uste dut batzuk inkomodo sentitzen zirala edo, eta kendu egin zuten. Eta jartzen zuen bestearen gainean, zama bestearen gainean jartzen zuen. Eta hori segurazki ba, praktikan, euskara praktikan erabiltzen dugun guztioi gertatu zaigula, ba, ba, saiatzea bentsa transakzio minimo hori euskaraz egukitzen, da bestea ez da inunik ere, eta gero ingelesez, segurazki etortza jo bat, eta bere ala saiatuko dala, hitzak ingelesez bitxe, ez? Orduan, lehenengo balioa gamba zaio, ba, besteak jakin behar duela minimo bat, ez presionatik zugarazko presioa, ez gara da jarrera, nolako jarrera eduki behar duen ere bestea. Eta hori, mezu hori edo zabaltzea. Eta, bueno, gero, besta bitartekoak aipatu dira, eta ni abiazen beste gauza ez ditu nezagutzen. Ni azken batean bueno, euskal gintzen bai, baina egual pixka periferikoa goe dut egintzen, baina euskarazko euskal wikilarien elkartekoa naiz, eta espaldi wikipedian, euskarazko wikipedian da, ingelesezko wikipedian ere, bai da, euskal gaiak. Olan, bai, ikuste dut, da, behar dala baita ere, toki zentralizatu bat, eta kasu honetan wikipedia bat dutzen zait oso ona dala, eta ematen dut referentzia puntu bat, orduan horre seietan egera baita ere estatistikak importantzia handiak, segurtan estatistikoki handitzen alegia, gero eta gauza gehiago sartzen, baina baita ere kalitatea guztiontzat izan dadin, ba, erabilgarria, praktikoa izan dadin. Eta gero, bueno, ja, horri lotuta, Wikipedia hori lotuta baita ere, ba, baita ere, ba, gustatuko dut zaigu, parralekoek ere, ba, horre mutura sartzea, hori azken batean gai asko bertakoa dira, Ipar Euskal Herrikoak, baina kutsua dakate oso hegoaldetarrek egindako gauza bat. Eta hori bai izan daiteke ere igual elkar puntu bat edo. Ipar Euskal Herrian ez da asko ezagutzen euskarazko Wikipedia eta saiatu bera pixkat gehiago edatzen eta badago hor etnopol edo delako erakunde bat eta horiek bai tarteka egiten da horako lankidetza batzuk eta
Eta gero bestalde, ni saiatu nintzen, pixkat, hori nintzen etorriko Senperen, Senpereko elkarte batekin, eta nintzen burura etorriko nola zan, ba, bueno, guain. Burri mila segion eta behatzi? Hori, bai, horren inguruan, mila segion da, bueno, horren inguruan, eta ni nahi nuen baitxare, ba, nola, berrunda berrogeita magarren urte urrena bete dan, Lapurdiko deportazioa hasi zala, eta ez dut, kontestu hori oso importante izan zala, ba, oza, asko alatu zidalako momentu horretan. Ba, igual, zeo zer egitea elkarrekin, eta ez dakit tokia egokiena hori izan, ba, bueno, pixka, egia da euskaldunek ere kutsu poetiko handia dugula, eta hor, batzuk, ba, poesia da gehiago lerratua baziala, eta entzutela oso ondik ikusten ere, edo beste hau zabatuetan zentratu dago zeude. Kasu honetan, ba, dagoelako beste efemeride batu. Orduan, bueno, uste dute gauza ezberdinak azaldutu da, baina bueno, bai bitarteko zentralizatu batzuk edukitzea eta gero motivazioaren aldetik ba, balioztatzea, ez bakarrik ezagutzea, baizik eta balioztatzea, azkenean ba, besteari dagokiola ere zeo zer euskaraz jakitea eta horre gainera harmoniarako tresna dela, eta ez da besteak euskaraz ez da hori ere, ez da batean da gauza oso minimoa gira, eta hori balio estatzen. Eta ez dakit hori nori dago gio, Eusko Jaurlaritzari, o nori dago gio. Hori, ikuina txoa sartu nahi nuen, oso du beste izot, hor, falta dena da, ez da beste aldearen ezagutza. Arazoa daukagu, beste aldearen etzaiola bat ere interesatzen gure. Hor da, Gasteizen hori, egunero bizi dugun egoera bata, euskaraz eskatzen duzu, eta beste aldekoak, edozein erantzuen bat dietzak ezo. Edozein. Eta hor falta da lan instituzionala. Eta jakinarazi, kanpotik etorri diren noiei, edo hemen bizi harren unionista direnei eta bat, ez daukatela denok erderaz egin diezaieguneko eskubidea. Hori ez dabe eskubide bat. Harritzen nago parkatuko moste, Harritzen nago asko Gasteizen hori pasatzea, zen Ibilbotik nago. Eta praktikan saiatzen az beti lehenengo hitza euskaraz egiten eta hori, eta oso leku gutxitan egin ditut problemak. Oso gutxitan egin ditut problemak. Gehiago izan da, saiatzea beste aldetik, ulertzen nire hizkuntza, nahiz eta besteak beste hizkuntza batean erantzun, igual gaitasunik ez daukalako berbait. Eta harritzen hori gara gari, ose ikuspegi hori egitea, ez dakit harritzen, beste bai. Ba, adibidea jarriko izkizun. Egongo dira, Ni gara ikasera, baina kero, kontua da, kategoria eta unibertsoaren arteko... Etziazu gara, ez dut errelatibizatu zuk esan duzuna, eta zuk nirea bat. Eta esango dizu, argita gara, bera, nik Jaurlaritzan egiten dula. Jaurlaritzatik 100 metrora dagoen taberna batean, beste lagun batekin, kafe hartze da joan, bi ebaki eskatu, eta erantzuna, da, Sudamerika bazan, eskabat. Ustedes no son de aquí, ¿verdad? Perdona, que no eres de aquí, esto. Vivo aquí, hasta ahí cerra. Es que no dejaré seguir una la modus, gracias. Jaurlaritzatik, egun da berrogeita hamar metrora dagoen beste taberna baten, kafesne bat eskatu, eta tipuak, ¿quién más hecho coleche? Eta azten da, es que ¿cómo nos ponemos? Es que al final los médicos, si no saben vasco, no pueden trabajar. Es que, Cristo, mitiña. Jaurlaritzatik 50 metrora dagoen beste taberna batera joan eta euskaraz eskatu eta utzi genion joateari kriston aurpegia jartzen zizkigutelako. Bai? Baina orain sindikatua nago liberatuta eran. Eta gure zeretik dagoen 50 metrora dagoen beste taberna batera joan euskaraz eskatu hiru zurito txuri bat ez dakiz zer eta ondokoari esan. Entonces, ¿qué queréis? Nos dicho tres turitos, ondo karia. Beti erderaz eskatzen zionari. Zene, Gasteizen hori oso sarri gertatzen da. Bilbon ere, bai, ni Bilbon asko ditako anez beste bakio. Ni bizena sarri kalde. Bai, bai. Neupia Bilbo apurtxo ez apaltzen, no? Apurtxo ez apaltzen, no? Eta Bilbon be, ikusi da zolako egoerak eta horako erantzunak. Eta ez bat eta ez bi. Oin alagitzi ere, zubero goitea jarri zagoen Facebooken, Bilboko tabarraten gertatutakoa. Ez dira egoera harrigarriak, eta Gasteizen asko gertatzen dira. Besteak beste, Gasteizen gehiengoa soziologikoki bat egulako ze tendentzitakoa den. Besteak beste. Bai, zanot, horrek egoera oso bizitauz eta oso sarri gertatzen dira.
ibili besterik ez da. Eta nahi baduzun, egun bateren gau poteo bat, Gasteiztik eta ezagutzen. Baina horrek esan da, horrek esan da, zeureari helduta, hor Jaurlaritzak dauka egundoko ardura. Zer, beti Jaurlaritzaren kanpaina guztiak daudez zuzenduta euskal hiztunan. Osea, guri bideratzen dugu ardura. Guk egin behar dugu alegina, guk jarri behar dugu kapa bat, eta joan hortik lehenengo hitza euskara non nahi, eta edozein egoeratan, eta baita, bai, eta gero konpon marean ton, ez? Zer gertatzen da, pues harritan diskustuak hartzen direla, ez dala ariketan gozoa. Batzutan oso ondo, eta beste batzutan bagaizki, eta beste batzutan, bai, eta ordan oso nekagarria da. Oso nekagarria da Jaurlaritzak proposatzen diguna. Eta Jaurlaritzarentzako, zen baliabideak badauzka horretarako gupatzen dizkiguta, inbarroko lana lehenengo kanpaina bat, sentiberatze kanpaina bat, batetik guri zuzenduta konfiantza emateko eta esateko dizue. Eskubide guztia daukazue Euskal Herri osoan euskara zaiteko lehenengo hitza bigarrena eta hamargarrena. Eta beste bat erdaldunei zuzenduta esan dezakezue. Zuen ondoan bizi diren horiek bai, eskubidea daukate euskara zaiteko eta mesedez arreta emaiazu euskaraz. Esan duzun bezala kafesne bat ateratzeko ez da euskaraz jakin behar. Behar da edukazio pixka eduki punto. Zer, alemanez eskatu izan baino mitinik ez zian botako. Hori da, baina guela hori da. Eta bukatzeko jarriko dut adibide bat. Jaurlaritzan kanpaina egiten dira urtero euskara sustatzeko. Eta kanpaina horrek izaten dira poster batzuk. Ez da gehiago egiten, eh? Gaur egun, orain dela 10 urteko kanpaina bat dago hormetan, ez dago beste. Eta orain dela 10 urtea Patxi López zegoen Jaurlaritzan. Sozialisten garaiko kanpaina bat da. Eta kanpainaren mezua da, euskarak ez dauka mugarik. Eta ordan poster batean agertzen da Txomin Arategia Dakarren, sanek gabe. Edo ez dakit zer taberna Moskun. Edo eta mezu subliminala zein da. Ez dago arazo euskaraz egiteko. Muga bakarra zuen barnean dago. Euskaraz egitea librea da. Bai. Hori da Jaurlaritzak gaur egun bere hormetan trasladatzen digun mezua. Eta nik uste badela garaia gauza horiek salatzeko. Ze, egiten ez dugun bitartean, jarraituko dugu egoera honekin, eta jake, ditu ikan. Motio no, eman didazu. Nien hasi torri zenbaitatza, eh? Ez baina, eman didazu, beste adibidez bat jartzeko parada, ez da. Euskaraldiarekin gertatutako, ez da. Jaurlaritzan Euskaraldia, izan da, antzerki bat. Azteko eta behin, ez digu bertan gaude sindikatu eta ez digu parte hartzeko operarik eman. Gonbidatu bezala, ez da gonbidatu ere, aurkeztu egin zirpeni benuen laguntzeko, parte hartzeko, sustatzeko ez digu, inongo operarik eman, gu bitan bildu ginen hizkuntza politikako ardura duenekin. Gainera, aitortu ziguten, ez di alkorta eta edurra erago ziren, esatutuko dituzu, eta erabat bakartuta zeduela, bakar zeduela, inongo laguntzarik ez zegoetela, ez hizkuntza politikaren aldetik, ez beste inoren aldetik. Eta gero izan da argazki festa bat. Argazki festa, non adibidez, labe konbidatu gintuen beste hiru sindikatuak argazki egitera Euskaraldiaren alde, eta guk esan genien labekin bai, baina konsensekin eta ojetekin ez genuen lagingo, urte guztian ari direlako, traba jartzen Euskaraldiaren erabilan ere. Eta hori da, ez geniola zentzunik ikusten lauro batera agertzeari. Labek aurrera jarritu zuen eta egin zuten argazkia. Bueno, ba, Euskaraldia bitartean ere, Komisionesek eta hogeetek ez zuten mezu bakar bat zabaldu euskaraz. Hori da adibide bat. Edo beste adibide bat da, lan harremanetako zuzendaria, Erkorekaren sailean dagoen zuzendari bat da, horiek ere egin zuten sekulako agerraldia, argazkia, eta ez da izan, del ekipo, ira motor, eta ez da kauta bestea. Bueno, gauin dala, idea bete, guk antolatu genuen ekitaldi bat, euskaraz egin nahi genuen, eta eskatu genioen HPS-eri aldibadeko itxurkan zerbitzua gure esku usteko, ez, hemen Jaurlaritzan badago. Eta hile dutzeko zigun, da HPS-ek baietz. Eta zuzendari honek, bai, hilabete bat zuen lehenago, argazki guztietan eta agertu zen horrek debekatu egin zigun. Lehenengo egitaldia debekatu nahi izan zigun, eta gero aldibereko itzulpena erabiltzea debekatu egin zigun. Hori da errealitatea. Gero beste bat da argazkiena. Baina errealitatea eta argazkiak ez dut bat. Kapazitate bat, erakundeek esaten dutena esan da, ez usteko beraien esku
egiten dala. Eta bueno, nik hurbiletik edo ezagutzen dugu zona, kalen tokiko maipatu dago garinaz eta tokiko dabideak nik urdu ezagutzen ditu dalako. Bai? Ba, ze beharretik, ez eta urbit, informazio beharretik nola egonan kapazitate bat eskualdez eskualde edo herri askotan sortzeko, bere zaitasun guztiekin, bere gabezia guztiekin, eta gana dalako. Bai, eta horre ere fragmentazio asko oso handi batetik, ikustu dut, prozesu bat emoten ari dela, edabideetan orokorrean eta tokikoetan argi eta garbi, bateratzea ez, eta tresnean bidez gainera, aprobetsatuz, eta gana dalik oso ondoak iz, beraiek sortutako tresnekin egin dagoz zeraketa, ba, bateratzera hor da oso zerak. Duna ipatzen zenuen gira komertzialena eta hor dagoen altzor da ikaragarria da, ze tresna berdinaren buelta, ez dakiz zen bat gira komertzial sortuta, bateratzea oso erresa da. Hizkuntzaren gaia sartzen baldin badak arteko, osea, aipatzen zenuena, ez, momentu batean, baina tresna hori are potenteagoa izango litzateke eta Euskal Herriko toki askotakoa ez danetakoa, bai, zoritzarrez, baina toki askotakoa egongo litzateke. Orduan, tresna bakarrean baino, iruditzen zait, pentsatu behar dugula gehiago, nola egiten ditugun zubiak dauden tresnetatik, osea, inori kendu barik, ere tresna edo zera, bat, aipatu dituzun guztietatik baten alde egin behar da, edo bilatzen dugu moduak ba, elkarre likatzeko, bai, eta denen artean zera bat oso hau bat sortzeko, eta gotik ikusten dut. Gertatzen dara, erabiltzaien aldetik, erabilerarako nik behar dut dana. Nik behar dut dana edo ahalik eta gehien. Bai. Zer nik ez dut iztarako, artistera non erako gobinaren gida, ez dakit nola jodun ezean, beste ez dakit jen gida, gaur legazpira nua, eta ezin egin zildu horrela. Erabiltzaien txako ez da hori, praktikoa eta erreferentzia bezala ez da. Aldi berean, nik negozio bat baldin banaiz, nik ez dut nahi nire negozioa hogeita zazpileko hogeita eguneratzen ibiltzea. Eta arazoa doka fragmentazio honek, da? Ez da hola bat ere eguneratuta. Dauzkagu, sortzi tresna eta bat ere ez da hori. Zendan ari fantazzaie, guk errepasoen egon pasan urtean hartzen ez dugu errepasau, ba, negozio batzuk itxi dituzte, berriak ireki dira, beste batzuetan telefon aldatu dute, helbide aldatu dute, hor mantentzerik ez dago, ez dago mantentzerik. Ez bada interes komertzial bat dago. Eta tokikoen, tokiko edabideen kasua, badago interes komertzial bat, publitruke edo badaukate, publizitatea edo ordainketa batekin, ba, interes hori badaukate eguneratzeko. Baina zaila da mantentzia hori dela, datu base hori eguneratuta. Eta horretarako zein da soluzioa? Ba, nik wiki estirola. Osa, nik uste dut dela kolaborazio webune zentralizatu behar. Ez que, uste dut gutxi ezten dela, kolaborazio webune zentralizatu abantaian lagu ziren da. Eskutuan gelditzetan. Eta da berrera gilpera. Oda, datuak irekita daude edo no, hartu eta berrera gilpera. Daren artean kolaboratzen du gune zentral batean, eta gero ba, ezagutza informatiko minimo batekin datuek erauzi eta erabilitezke beste gauzatzuk egiteko. Guk orain enpresan atera dugun aplikazio bat galdera erantzunen txapelketa lehaketa bat egiteko, horren datuak gehienak Wikipediatik datoz. Eta lehen batek esan zegoen zera, kiroletan gehien futbolari gehien dituzue. Futbolari gehi urtitzen dira, eta gure erantzuna izan zen, segi Wikipedia eta editatu Wikipedian, beste kilolari batzuk. Eta horrela gure galdera erantzunen aplikazioan, etorriko dira beste kilolari batzuk. Eta nik uste dut hori dala funtsa. Ekin behar dugula toki zentral bat, editatzeko hainbat interesatu daude hemen, eta daren artean horiek datu gase eguneratu bat. Eta ze ari gara egiten bitartean, ari gara Google-en zuzentzen, Google-en datuak ondo jartzen. Norbera negozioak Google-en ondo gonda dira. Baina Google-ek ez digu guztien hori berra biltzen, ez digu guztien berra bat batzen beste modu batean, ez? Eta nik uste dutor da gola gakoa. Eta galdera da, nik ere uste dut, fragmentazio hori nork sortu dezake alako tresna bat, fragmentazioak gainditzen duena, eta aldi berean Wikipediaren moduan parte hartzailea dena eta jendeari uzten zaiona aukera edo iruzkinak egiteko edo informazioak egiteko edo noren esku izan liteke halako proiektu bat lideratzea. Eta ero bigarren galdera eta nola egiten da hori Wikipedia bezain tresna ezaguna eta referentziazkoa bihurtzeko Euskal Herrian. Badago tresna.
badago ja tresna. Ez da gustu sortu behar, izan, erabilera behar egun internazionala. Eta behar du publizidade, publizidade. No? Badago tresna. Zein da? Ba, OpenStreetMap da. OpenStreetMap da aplikazio bat, interneten dagoena, eta negozioak, interesguneak, jarri ditezke, danetik jarri ditezke, hor, eta egun eratu dezake edo nor, Wikipedia ezala. Baina, hori ez da izkuntza, ez du izkuntzari buruzko, da mapa, mapa malgua ezkera. Malgua da, ez, malgua da, hain malgua da, guk erabaki dezakegura ze informazio ditu. Bai? Eta, ja badao, badaude zerbitzu asko ja etiketauta beste herrialdetan, esaten, hemen ruso hitz egiten da, edo hemen hungariaz hitz egiten da. Baina ez dut igual zabalegia, ez porque claro, mapan sartzen dira, nahi den, bueno, igual egun ez dut dena ezagutzen hor, baina geruza ezberdinak igual egun dira, izkuntzari, ez dakit, nola funtzionatzen dut, baina kao, prinsipioz da mapa bat, eta horretzen da nahi duzun informazio guztia, onendik informazio guztia. Mapa bat da, mapa bat da hori dalako biztan normala, baina hortik informazio erauzi daiteke. Eta atera dezakegu eta filtratu eta datua zelatzen. Gau, egin behar da erraza jarri, oza, alegia, interfase bat, non bere ala erabiltzaileak identifikatzen duen, hau da, tak, aurkitzeko informazio hori euskarazun dagoen oso erraza da, tak. Bai, hori da, arpegi bat dira zailo da, arpegi bere zitu bat, baina zan dut, kolaborazio gune zentral bezala bat dago. Eta ez da gure ahultasunen dependentzia. Proiektu internazional global bat da. Bale, nik ezagutzen dut, nik ari ez, pixkat ezagutzen dute kolaborazioa, claro, Wikipedian eta egiten ez, eta ezagutzen dute OpenStreetMap bat jarri, baina nire ari ez nuke pentsatuko horretan, inondik ere hizkuntzari buruzko, ba, hemen egiten dan, bai, baina, bueno, zentu orokor batean, ez da, baina, tripa eta izorren esaten duten bezala, ba, hemen, hemen, ematen dute... Baina, ibasun ikuspegi oso maparen, eta mapa ikusten duzu, baina ezke, mapa horren atzean, horregatik, baina bat diot... Hor dago, baita post elektrikoen kilogolti bat jartzen ditu mapa hor da. Baina horregatik, ez dute hagan difuminatu egia, ez ka, hainbeste informazio da, azkenan ez informazioa. Horregia, erabiltzaileak identifikatzea, botoi bat eman ez ja, truk hor agertzea dena, dena, euskarari, euskarari... Aurpegi hori behar du, baina zer dut, datu bezala eta kolaborazio gune bezala hor dago. Eta bilaketak egin ditzazkegu eta gozak aurkitu. Eta klabe jakin baten arabera bilaketa bat egin. Zaiazu zein taberna dauden eskualde honetan, eguardian irikita daudenak eta euskeraz erantzuten dutenak. Horrako filtroak erraintea oso, da, OpenStreetMap gainean. Egon badago, eta zanari, ez dagoko guk asmatu biharrik. Ordan, hori nahia badago, horrein egin beharko litzatekena da, erabat sakabanatuta dauden gida horiek guztiak bideratzea tresna horretara, eta gero tresna hori izatea edozein erabiltzaileentzat oso ejes erabiltzeko modua, joaten mazat duen eluzunera, sartu dugu, eta bueno, ba, geolokalizazioaren bidez edo, hemen zeta berna edo ze farmazietan ingo diat euskaraz, eta... Baldin eta elburu hori baldin da, baldin bada, Nik ere gero zalantza handi ditut gero hori benetan egunerokoan erabiltzen da, erabiltzen da, erabiltzen da, baina bai, badaude itxura denez hainbat erakunde, pentsatzen dutenak esfortzu horrek merezi duela, baina bakoitza hori aldetik dabil. Aplikazio horretan. Eso. Lehen esan ditugunak, ba, baduzu, tokiko, mendegia, oza, bakoitza bere datu base egiten ari da. Bakoitza ari da, bere interesen partikularrekin datu base desberdin bat sortzen. Batzu hori interesatzei gehiago ez dakit, ikuspegi bat, da ikuspegi lokala, beste interesatzei gehiago turismo ikuspegia, beste interesatzei gehiago soziologikoa, ez dakit, bakoitza duka bere ikuspegia eta orduan ba, ez da lortzen hori bateratzea, altu hasi hori. Eta nok lideratu dezatxe hori bateratzea, bai? Igual, anusio medio, gaindegiak daukanaren eguneko laro eta emeretzia online jarrita, doan jarrita eta deskargarri da. Beste gauza bat da, gerra ekonomiko luze bat bizi dugula, eta gure baliabideak ez dutela ematen gehiago egiteko. Baina guk daukagun eguneko laro eta emeretzia doan eta deskargarri daukagu gaitasuna izan dugunetik hori mantentzeko. Eta baditugu zaitasuna. Baina guri ez, baina bai garrantzitsua da, esan nahi dut guk azken batean gaindegia sortzen dugunean sortzen dugun nazio zerbitzu xede batekin. Eta nazio zerbitzu xede horren lehenengo misioa, eta ez da importantena, lehenengoa
eta da euskal herritarrei garantizatzea bere herriari buruzko informazio objektiboa eskuragarri izatea formato erabilgarrietan, zuek herritar moduan eta organizazio bereziki zera, ezta? Nazio proiektua ulertu eta aportatzeko margena izan dezaten. Noski, lehenengo kazetaria dira, irakaskuntzako jendea da, ikerlariak dira, ez dakit ez, halako jendea da. Orduan, guk, nolabait ere, hor aldugun aurrean egiten dugun guztia, erabilgarri jarri nahi dugu. Egia da, horrek guri zailtasun batzu sortzen dizkigu, eta zailtasun batzuekin topo egiten dugu. Zailtasuna nagusiki, da, herri hontako fragmentazioa, euskal gintzaz ari gara fragmentazioa, ostia, ba, itzen gogu sozioekonomiaz, eta naziotasunaz. Borduan, fragmentazio alde batetik, baina gero beste alde batetik, arazo importantena da, nazio terminotan gauzak egin, eraiki, irudikatzeko premia gaitz asko sufritzen ditula. Esan nahi dut, euskal hiztun bat inguru arroz batean euskaraz alarderaz mintzatu, erabaki asko hartu behar ditugu, ez da? Baina ikertzaile batek, momentu batean, ikerketa bat Euskal Herri osorako egin, ez da garek euskera zederreaz, bizketa, Euskal Herri osorako egin, ala lurralde zatitxo baterako egin, ere, erabaki importante bada. Eta askotan ez dihoa berarekin bakarrik, kazetariekin ere gertatzen da, eta bar, ez da duan, nabait ere, baliabide horiek sortzen ditugu, baina baliabide sortzen ditugu, eta batzuk, baituzte protagonismo problemak, baituzte konpartitzeko orduan, eta bar, ez da, baina, funtsezkoa guri gertatzen zaiguna behintzat da, behin baliabidea sortuta, ezta, baliabide horri erabilera emateko intentzioa, osea, jarri diozu mostradorean hortxe kremazko bombak eta pastelak eta dena goxotik goxora, ez? Eta iritsi da, eta eskuakin hartzeko determinazio hori falta zera iristen gara. Bai, hizkuntza dutu egiterakoan, herrizapalduak galako, bai, nolabait ere, espazio, gure espazio nazionalean, inteligentzia, ezagutza, ideak sortzeko. Ez, kanta bat sortzea erresa da, kantu bat eta kantu horri sekulako epika nazionala ematea erresa da. Total, zeak ez, uinek edo bat bat ezabalduko du. Baina norbaitek bere bizitzako, manz dago, profesionalki edo ikertzaren moduan, eskaini berbat dira, ez da izenbat ordut, ez da izenbat izerdi, gero, lan hori, esan dizaio tesi zuzendariak, ez duzu lurraldea ongi aukeratu. Bada, bere bizitzako ibilbide profesionalaren zati bat zakarretera botatzea. Kazetari batzuri, ba, behar bada, berrian, txalo joko diote, bi belarriekin, ba, euskarazko ikerketa bat edo albiste bat lortu duelako osatzea, eta beste medioaren batzutan, ba, euskalo zenbat hartuko diote aintzat. Ordan, bizi dugunak, objetiboki gaur egun aurre egin behar dio, ba, zera, ez da, nik deitzen dut desprogramazioa, ez da? Desprogramazio agenda bat, eta desprogramazioaren agenda autozensuratik azten da, norbearen baitan dago. Ordan, baliabide, garik esan duena, seinatuko nuke berarekin batera, esan nahi du, egin behar dela hori guztia eta hortik zeratu behar direla. Baina, egia da, naziotasun elementu batera iriste garenean, izan ba, ezagutza sortzeko, izan praktika kulturalak egiteko, praktika sozialak egiteko eta bat, sekulako zera, ez da, oztopo bati aurre egin behar diogula, eta. Eta horrek sekulako, joinuk aipatu ditu hainbat arazo eta beste asko, sortzen dituen, ez badugu lortzen. Fokalizatzea eta lokalizatzea praktika horiek ez dugu lortzen. Gu zapaldu moduan goxotasun bat pauso bat emateko. Adibide bat emango dut, beste enbila ema daitezken bezala eta xumeak, badakidalako eta ongi ezagutu ere zer izan zen, Zuberoaren aldeko zera egin zuenean udalbiltzak, ze proiektua amaitu genuen dirua biltzen eta kartzela joan ginen dena. Oduan, garai hura ezagututa ere, ezta? Momentu honetan, ba, bezakit, ez? Ba, adibidez, nekazaritza eta elikadura munduan, haizu, gauza gutxirekin baserritarrak euskaraz dabiltza elkarren artean hitz egin beharreko hainbat gauza egiten, berba da kontu tekniko batzutan ez, ezta? Orain, bueno, labore sortu dela Bilbo, labore sortu dela Oiartzunen, badoazela Igeldon ez dakinun ere labore batzuk sortzera eta hornitzaileen arteko harremanak euskaraz hasi dituzte, euskaltzaleak dira hor dabiltzanak, ezta? Etorkinen aldeko elkartasun sareetan dabilen jendea
Irunen eta bestean, belarria jartzen duzu, eta haizu, ikurriñarik ez dute ateratzen, baina euskeraz ari dira orduan. Euskaltasun horrek topatzen duenean, espazio bat, ekosistema bat, ezta, batxori bate topatzen duen bezala bere basoa edo bere zera, espresatu egiten da. Eta nik esango nuke, eta gure esperientziatik, ez badira profitatzen espazio horiek, asteko ez da kontzientziarik esnatzen. Zer, kontzientzia egurraren kontzientzia daukagu. Ezta? Eta ondoren, ez, posizio reaktiboak hartzen dira. Orduan, uste dut funtsezkoa dela, ba, izate baterako, aipatzen ari gara euskalduna da, turismoa, bada arlo interesgarri bat, ezta? Eta turismoan, bueno, alegin batzuk egin ditugu urte hauetan, ez dira hola oso publikoak izan, baina ea posible zen euskaraz zerbitzua ematen zuten eta Euskal Herria aintzat hartzen zuten establezimendu lotarako establezimenduekin da sare bat osatzea eta hortik zirkuito bat, ezta? Ba, bega, sei gau, hiru eskualde diferentetan, ba, euneko ekiseko deskontuarekin da hola. Baina, beti sartzen gara hor, personak, negozioa, bere bizioa, bideragarri egiten dugu, ez dugu, osea, sartzen dira egunerokoan mila kuestio oso zera, gordun. Orduan, uste dut oso momentu interesantea gaudela, oso interesgarrien gaudela, baina ingenieria eta arkitektura elementuak falta direla. Eta tristea da hola esatea, 2019an, baina elementu horiek falta dira. Esate baterako, eta adibide honekin isiltzen naiz. Kultur programatzaile batzuk badaude, izkutuan programatzen dutenak, hegoalde, iparralde, zirkuito batzuk, ezkutuan programatzen dituzte, batez ere, jakin ez dadin, da ere, ditut izenak ere esango, ez, jakin ez dadin, zenbait diru iturritan, ba, hegoalde, iparralde programatu dituzte lagoza batzuk. Hori gaur orain gertatzen ari da. Hori orain gertatzen da. Ezagutzen dugu gande bat egiten du. Semiklandestinia den. Orduan, uste dut, eta hasierako da darama, agrabioak eta arazoak ez direla falta, analisia oso gordina izan behar duela, ez dukatzen, baina horre eman behar zaiola, esaten nuena, ez da, sortu behar direla, espazioiek ez ditu administrazioak sortu. Hori garbi daukat, eh? Administrazioak ez ditu espazioa sortuko aitzakiak, arrazoi objektiboak, nahi tene hori organizazioetatik etorri behar da, eta organizazioetatik izan daitekela Euskal Gintzako... Beti etorri dago moduan. Eta beti etorri dago moduan. Baina uste dut hor, bagaudela, punto, momentu errigile batera iristen ari garela, nik hola deitzen diot bere baitan, estrenatzen dut kontzeptua zuen artean, iristen ari garela momentu errigile batera, baina jakin behar dela, momentu horri bere ingenieria eta bere arkitektura ematen. Esate baterako, udalbiltzak ikutu zuen eskuekin, ikutzera iritsi zen momentu batean, ez? Garapen kontseilua sortu zuenean, eta zuetako batzuk ere han inguruan ibili zineten, ikutu zuen momentu batean organizazio bat sortzea, rekursoak zeuzkana, lankidetza, proiektuetara eta harremanetarako eta bar, eta hori horreten zen. Eta geroztik gabe ez dugu hortan udalbiltzak ez du lortu eta beste batzuk ez gara lortzen ari. Baina hortxe gaude eta hortxe gaude esatean esan nahi dut badagoela motiboa eta kausa pragmatikoak ere sortzen ari direla. Ez dira falta desprogramazioak eta hor dago beti hegoalde iparralde hor dago beti Baionako itun madarikatu hori, Frantzia eta Espainia sinatu zutena 86an buru jendez, eta itun madarikatu hori hor dago, baina objetiboki, ezta, irakaskuntza inoiz izan den eta organikoki, sendoena da, euskal gintza ere izan den eta sendoena da organikoki, baliabide ekonomikoak ere ordenatzen ere pixkanaka ikasten ari gara, gero beste tragedia batzu bizi ditugu, ez dutukatuko. Eta momentu errigile horretan ikusten dut, baldin eta borondateak batzea lortzen badugu, herri honetan ez da erresa, ba, aldaketa horiek, ez? Ba, esatu aterako garik aipatzen duen prozesu hori inpepinablea da, hori gertatu egin behar da. Osea, rekurso digitalak deskargatu eta edozeinek egin dezan hau hori beste, hori fundamentala da. Baina horrek atzetik behar du babes nazional bat.
Eta babes hori ez diot instituzioek eman, instituzioek gero etorriko dira, Wikipediara etorri diren bezala. Hori da, gero, Wikipediara... Gero. Gero desegin dira beste entzikopedia guztia. Wikipedian indarraren zetik. Eta hor daude, biskat, claro, zatikapena beti bezala, baina iruko zatikapen, iruko minimoa, edo, matematikak erabiz minimoa, edo, komunitate autonomoa, Nafarroa eta Ipar Euskal Herria, eta hasi da biskat Eusko Jaurlaritza hezkuntza programarekin eta Wikipedian dirua inbertitzen eta diru asko dago, orduan, printzipioz Euskadi marka, edo, esan dezegon, ez da Euskadi marka, baina, bueno, esan dugu, printzipioz hiru provintzietarako edo pentsatutako zer, baina, bueno, dena bustitzen du benetan, ez? Baina, azmenean da, Euskarari edo ematen zaion hornikuntza bat, sartu egiten da Wikipedia hezkuntza sisteman, eta nolabait ere ikasleek elikatzen dute Wikipedia, eta orduan hor dago kutsatze bat gero Nafarroako gobernuan eta Euskara Bidea ere interesatu itzen da, eta ostras, zeren badago zer hartu, eta printzipioz nahiko gai aseptikoa da, edo ez du. Alegia, autonomia erkidegoan, ba, politiko guztiek, alderdi politiko guztiek esan duten, ba, bale, ba, ondo, ba, dirua Wikipediarako, ba, ez daka beste zehari. Eta, bueno, ba, gero guzti ditu baitxare pixkat, Nafarroa zabaldu da, eta nik ustut, hor ere, ba, behar bada erakundek ere Ipar Euskal Herrian, ba, igual ere sustatu ezakete, ba, bertako ikasleekin, zeinek bere herriko gaiak jorratzeko Wikipediaren barruan, eta, bueno, horrekin jartzen da sistema bat ere osatzen, eta jasen zaude Euskarazko Wikipedia lurralderik ez dakana, eta Euskarazko Wikipedia ez da Basque Country-ko Wikipedia, Euskal Herriko Wikipedia eta Euskarazko Wikipedia, eta beraz ere zentzu politikoagoa ere edo galdu egiten du, nahiz eta badaukan noski. Eta, bueno, ba, hor nik uste dute, ba, bustitzen bali maia erakunde Ipar Euskal Herriko erakunde herri elkargoa, eto, behar bat dago hori oso portarri zegoen baita ere, beraiek ere, bertako ikasleen artean, ba ez nola bait, eta sehaskarekin ere lan eginez, ez sehaskarekin badago lako hitzarmen bat edo, gauza, ba, unitate didaktikoak sortzeko eta lako gauza batzuk. Na, bueno, ba, hori sustatzean egin dut positiboa dela. Eta batez ere baita ere, bertako ikuspegia, Ipar Euskal Herriko, eta Ipar Euskal Herria diodan bezala, Nafarroakoa ere izan daitekeena, zeinek bere tokitik euskal komunitate osora, ba, bere datuak eta bere informazioa emateko, ez? Horrela, gizu, gibe bere araua dauzka noski, baina gure. Nik eredua jutzu zaitean bat, etxo, eredua beti gora, eretiko dugu, eta gara apuntatu dira karrora, ikustu dutenean agondo da behela. Nok lideratu behar duzu, nok bultzatu behar duzu, momentu? Ba, zein jokat bultzatu zuen Wikipedia, ba, lau zoro. Baina, etxoin behar dugu, noizbait lauzoro, dozein izango dira lauzoro horiek eta... Bueno, baina badauka erakunde publikoen interesatu dira. Ogan sartu dute eta beti ere, beti teknologiak gauden tokian eta berrikuntza eta hau guztia dagoen tokian, ba, erakunde hori ikustu dute gai aseptikoa da, dituko dira, ba, nundik erdu eta gainera etorkizuna daukala. Ez, orduan, horri ditzei dute eta, bueno, bai, bale, onetarako bali bada, ba, nago dugu. Eta orduan, adibidez, Ipar Euskal Herriko kasuan ikusut, ba, horre esan dezakela, nik ezakit zer eskumen dituen justu, baina bueno, horre behar bada egin dezakela, eta zati bada, diru bat, baina beste bada publizitatea. Orduan, Imanolek ere aipatu duena gaindegiak baditula datuak eta baina publizitate igual ez dago, orduan ez da zabaltzen, orduan ekin inork ez daki, o jene gutxi bakarrik taltxo batek daki, ez? Berdin aipatu duguna, ba, agenda, euskarazko ena agenda behar bada, bueno, azkenan asko daudela, ez? Orduan igual behar da bat handia eta rekursoak edo baliabide balin badazka, ba asko zobeto, baina gero publizitate behar du. Orduan goza bat egitea, ejekutatzea eta gero horri publizitate ematea. Eta batzutan igual geratzen dira bakarrik egitea eta gero bigarren zatia ja jun egiten da. Hori ja ezker ez dago memorarik, ez dago bitartekorik. Bueno, hau duare aukera doa, baina azken interbentzio banan nahi baldin baduzu eta gero hoktan dut. Nik arrezkoa ikusten diot, erakundeen parte hartzeari. Eta uste dut, eneko pixkara esan duen edutik, apuntatu denaren edutik, antolatu behar gaur gaurra. Osa, ezin dugula egon, ja, beste kuadria bat ino espizten zailo, ez da hitzeko, bila ez da hitzera bila dazteko,
antolatu beharra daukagula, saretu beharra daukagula, eta gero, ustot ziren hauek aldela, hoien independentzia gorde behar dugula, zaindu behar dugula, eta erakundei utzi diru ematen, baina ez utzi eskua sartzen. Zer, beste, aipatu da, ez, ba, hezkuntza arloan iman utzuk esan duzu, ez, hezkuntza da ibiz organikokiko dela, ibiz baino senduago, eta bai, baina horrek prezio bat ere izan du, ez, eta adibidez, lonzeren zea batzuk aplikatzen dira, oza, ez dago gaur egun konparatzerik gure hezkuntza sistema Kataluniakoarekin adibidez, ikastoletaraino ere du da eragin hori, hizkuntz politikan gaur egun Jaurlaritzak ez du Euskal Herria ez zaitzen, ez du aipatu ere egiten Euskal Herria, Euskalaren lurraldeak aipatzen ditu, oza, hor badago degradazio bat, alderdi unionisten eraginez, paktu politikoen eraginez, iparraldeko elkarroak ere nik uste dut zama hondi bat badaukala. Hor, netzako uste dut oso importantea dela, edozein ekimena herritarra izan da eta independente izan da. Hori zaindu behar dugu, nola edo hola zaindu behar dugu. Nahi zu azken hitz bat? Nik uste edozein kasutan zaitasunak ukaezinak izan da ere eta sinistuta ere organizazioen autonomian eta hori, nik uste, errigintzatik eta errigintza bere zabaltasunean ulertuta, zazta gauza bera, esan dezagun, gai baten kontrako, edo proiektu baten kontrako errigintza edo zerbait berria sortzekoa, eta bar, bere zabaltasun osoan, gauzak egiteko modua egon badagola, baina asmatu behar dela nola egin, ezta? Eta nola hori, ba, ez da berdina, kasu batzutan, ba, aipatzen genuen moduko ondare digital bat eraiki behar izatea, eskatzen duen bisioa, prebisioa, dabar, edo eraikitzea, ba, ez da, beste erabateko elkarte bat, du, behar bada, harreman personalak diren importantena, ez da. Ban, fase digile horri begira, jarri beharko genukela, eta neurri batean, hasieran esan dudan, ez da, hor, behintzat, emankortasunari, eraginkortasunari begiratu, non daude aukera, objektiboak, alegin txikienarekin, ez? Sare nazional horiek, harreman sare nazional horiek, jokabide, praktika horiek aurrera eramateko, ez da? Eta behintzat horretan konfiatzen bagara, agian ausartuko gara bihar puskatzea arresi batzuk. Ez que momentu honetan ez gara, sareak, elkartasun sareak, elkarriko sareak eraikitzera ausartzen, beraz, oso zaila da, gainera ezarretakoa puskatzea. Bukatzeko, nik uste dut, nik fedea daukat, politikari buruz berba egiten denean, fedea daukat herritarrek osatzen hartzen ditugune autu politiko eta erabaki politikoetan. Eta nik uste dut, herri horretan eman diren aurrera pausu gehienak politikatik hartu direla, baina ez alderdi eta erakunde politikoetatik, baizik eta politika egiten ari garenon aldetik. Eta ni herrigintzan dagoen aldetik politika egiten dago egunero, inongo alderdi politikoetan edo inongo erakundetan parte hartu bai. Eta nik hortan jarraitzen dut pentsatzen, ze ez daukat inongo federik inok salbatuko digunik, ezer. Orduan, iruditzen zait garrantzitsua bat, Imanolek aipatu dituen, ba, arlo posible horietan edo, giltzarri edo gakoak zeintzu diren identifikatzea, beharretan pentsatzea gehiago, beharra sortzean edo beharrak ikustean edo detektatzean da horren gainean eraiki edo, eraiki behar diren tresnak edo eraiki behar diren eserak, eta nik uste dut hori beti bezala, osea, Wikipedia egin zan bezala. Osea, Euskal Wikipedia heldu zanean maila konkretu bat eta etorri dira beste batzuk atzetik, eta nik uste dut edozer horrela izango dela. Toki, bueno, euskarazko edabideak ez zituen inongo erakundek sortu, bai? Sortu zituen herriak, bai? Modu batean edo bestean, eta ostean etorri dira gero harremanak, laguntzak eta bestelakoak, baina nik fedea bentzat horretan daukat, eta ez iruditzen zait, zorionez, jente asko ez gaudela eta ez dagoela zai beste batzuek zer egingo, baizik eta ba, sortze ba, ideia berriak eta sortzeko bidean dagoela. Eta bueno, nik Euskaraldia aipatu da inda berriro. Euskaraldia egia osoan, aldainen, eta ez dakit non sortu zuten herritar batzuek, eh? Osa, ez dator, ez dakit nondik zintan batetatik pentsatuta edo alderdi politiko baten ez dakit zeinetan pentsatuta, eta nik horretan sinisten dut, horretan sinisten dut. Ba, nik ez dut bihirik egituko psikatik errek esaten duenak hori xeneokan inguruan, ez?
ez daukadara nik ere kezka handirik honekin, esaten, bueno, poliki-poliki joango gara garatzen, nik garbi daukat elburuan dagoan, eta horruntzan ba, ere hiru pausoren hori dut. Beste batek ikusten hori desgarria da, jarraituko beste pauso batzuk ematen, da ez dut ikusten hor zain egon barra garenik edo ez dakit nuen zera kondetik konpondu dutenik hau dira. Eta berriz, poten ez Wikipedian kasura, Wikipedian kasura ere hori izan da, poliki-poliki, vale. Ez da, ez bat urtetan entzun behar esaten Wikipediakoak, ez tala ondo, ez tala ondo errorea daudela, gauza gaizki daudela, vale, bai, beste medioetan ere bai, eta bagoaz, aurrera, eta garbi egin behar dena, nola bidea, nintza, guaz. Horre txekin, ditzen zen. Bueno, mire, eskak, gero. Ba ere, hitz egin dugun guzti horretik gai bat dago, behar bat da, urren urteko iparrakoak ere hartu dezakena, eta da, euskal organigrama soziala, osea, gizarte demokratiko batean ulertzen da, eta duden bezala potere instituituak, badagoela botere sozial bat, ezta? Organizazio multzo bat, berretzen sindikatuak diren, irakaskuntzako organizazioak diren, eta bat, ezta? Eta askotan ez dago goita egiten hori Euskal Herrian nolakoa den. Zer zuzen ere, gero horren atzean sortzen dira pauta nazionalak, ba, iparragoa edo ez dira sortzen. Eta organizazioen finantziazioa eta autonomia, ez? Ba, herrialde batzutan, ja, estatutik beratik gan, bermatzen da autonomia hori eta finantziazio hori, ulertzen delako herrigileak direla, eta hemen daukago modelo latinoan, ez dago ez dirurik, ez babesik. Dagoena da, basamortu bat, eta bizirik irauten baduzu hitz egingo dugu. Nik uste dut badagoela gai oso interesgarri bat, euskal arkitektura soziala, eta horrek ditun aukerak herrigilea izateko, nazio terminuta. Bueno, mi esker denei, espero dut, sortuko dela zerbait, hemen dik gutxira, eta Wikipedia elikatu den ez dara, egun ditugula referenteak diren gauzak, hemen jendea eroso ibilian izateko, apurdein edo zintokitan. Mi esker eta... Eskerrik.